Kooperatiben kontseilurako lanki hitz batetan zehaztu behar baldin badugu, lankidea hitza aukeratuko genuen, kooperatibismoaren sustapenean lankidea. Lanki eta kooperatiben kontseiluko harremana betidanik oso estua izan da, bai? Bere sorreratik daukagu elkarlana. Eta urte guzti hauetan bere ekarpena euskal kooperatibismoa aberatsa eta anitza izan da. Bai ikerketan, bai sustapenen eta baita atal juridikoan ere. Oparoa izan da urte guzti hauetako elkarlana. Unibertsitatearen papera garrantzizko papera dauka gure kooperatiben kontseilurako, bai? Ikasturtero izan behar dugu kontutan, 100 pertsona, ia denak gazteak, pasatzen dira unibertsitatetik, ez? Eta, klaro, formazio amaieretan horietako bakoitzak berarekin badarama zer den kooperatibismoa eta gizarteari ekarpena zein den, ezagutza hori guretzako izugarrizko hasia da, ez? Kooperatibismoaren etorkizunerako.